Haserre gaude, nazkatuta gaude. Haserre gaude, Altsasukoak espetxean daudelako. Nazkatuta gaude, estatu autoritario honek Euskal Gazteria bere interes politikoetarako erabiltzen duelako. Asteartean, askok espero genuen zoritxarrezko eguna iritsi zen. Hasieratik goitik bera diseinatutako muntaiaren hurrengo kapitulua. Audientzia Nazionalaren sententziak muntai polizial, judizial eta mediatikoak eragindako kaltea berretsi eta zuritu besterik ez du egin. Gaur Altsasuko gazteak dira, baina bihar gutako edozein izan daiteke. Ez gaude prest beste batzuek markatutako koordenadetan bizirauten saiatzeko. Ez gaude prest gure oraina eta etorkizuna jokoan jartzen dituen estatu batean bizirauteko. Ez gaude prest gazteak kartzelara kondenatzen dituen erregimenean bizitzeko. Euskal Herriaren etorkizun politikoa burujabetzatik igarotzen da soilik. Egiazko bake eta askatasuna borrokatzetik. Inoiz baino beharrezkoagoa da Euskal Herria aske, sozialista eta feministaren alde lanean jarraitzea. Inoiz baino beharrezkoagoa da itotzen gaituen Espainiar estatuaren kategekin apurtzea. Ernai Gazte Antolakundetik dei egiten diogu Euskal Gazteriari eta Euskal Herria osoari Altsasuko gazteen alde Euskal Herriaren 14 eta 15ean eginen ditugun mobilizazioetan parte hartze da. Eta bereziki ekainaren 16an Iruñeko kaleak betetzera guztiok. Horrela, Euskal Herria osoan eginen ditugun mobilizazioetan parte hartzera animatzen dugu Euskal Gazteria, eta Iruñeko mobilizazioa ekainaren 15ean ostiralarekin izanen da, arratsaldeko 6etan aterako da San Francisco plazatik, eta datozen egunetan joanen gara esaten beste hiriburuetan eta beste herrietan noiz eginen ditugun bestelako deialdiak.